honetan Erdiaroko abesti bat. Abestia latinez da eta instrumentu batzuekin ditugu. Erakusketzaretan gazteri buruz hitz egingo dizuet. Fosoa eraso egiten zutenerako zegoen. Harresia oso sendoa zen. Gazteri barruan azokak zeuden. Dorrean errebrak desi ziren. Gazteri barruan ere nobleak sartunak eta gazteri barruan pobreak. Bi ate zeuden. Bat, eurrezkoa zena izan zuten aduntzen zenean eta bestea burrezkoa. Kaixo, nik urraz naiz eta erregeri buruz hitz egingo dizuet. Errege gaztelutan bizitzen eta langile diru ematen ziren. Ez zuten ezer egiten, bakarrik eseritakoa eta azoak mundu beraien artean. Ez zuten ziren herria okitzeko mesetak ez egon. Egin baina eta nobei buruz hitz egingo dizuet. Nobleak asko privilegioak zituzten eta ziren oso morrudoak ziren errege ozen zioten bere bizitzan joaten. Mutilak joaten ziren ikastera baina neskak ziren zaintzaileak erregeari eta bizi ziren gazteluetan. Gazteri buruz hitz egingo dizuet. Saturnaren modaleonak zituen zaudetzearia zen, abiatzen zuen eta dantzan egiten zuen. Hamar urtekin eskudera bihurtzen zen, 21 urtekin txalduna bihurtzen zen, bariatu bat zen, agertzen egin zuen eta nire ezpatarekin Satuna bihurtzen zion. Kaixo, nire eta namaz eta zeriko dizute
zabaldatuta egoten zen. Mendipuntan eraikitzen zituzten etsaiengandik babesteko. Gaztelua harresiz eta horrez inguratuta egoten zen. Eta Elizari buruz hitz egingo dizuegu. Elizak harrez egiten zituzten, oso altuak eta handiak ziren, baina leihoak txikiak. Elizetan otoitza egiten zen, eta ere bai abestu. Baiaren naiz eta hitzengo dizuet monastegiak. Monastegiak harrez egina zeuden, eta monjeak hor egiten zuten lo, eta eliza bat barruan zegoen, eta baratza kanpoan, eta hor hartzen zuten janaria jateko. Kaixo, Erikanez eta etxeari buruz hitz egingo dizuet. Etxeak gaztoz eta egurrez egiten zituzten, eta hor logela bat zegoen, eta familidena lo egiten zuen logela horretan. Kaixo, gaur armari buruz hitz egingo dizuegu. Kaixo, ni Javi naiz eta mazari buruz hitz egingo dizuet. Erdi Aroan maza asko erabiltzen zuten. Egurrez eta burniz eginda zegoen. Puntan burnizko bola bat zen. Eta puntak zorrot zituen. Etsaiei buruan emateko erabiltzen zen eta mina egiteko. Aizkora ere erabiltzen zen borrokatzeko. Kaixo, ni Nora naiz eta ezpatei buruz hitz egingo dizuet. Metalezko orri luze bat da eta eskuan eramaten da. Burnizkoa da eta zaldunak eta soldaduak eramaten dute. Sorbaldan jartzen zenean, zalduna bihurtzen zen. Kaixo, ni Blanca naiz eta katapultari buruz hitz egingo dizuet. Katapulta harria puskatzeko erabiltzen zen. Harria puskatzeko erabiltzen zen. Harri handi bat jartzen zuten puntan eta botatzen zuten, sartzen ziren gazteluan eta hobeto egiten zuten gerra. Kaixo, ni izan naiz eta baiestari buruz hitz egingo dut. Baiesta arma oso fuerte da eta hangarekin heldu egiten zuten eta besoekin tira. Eta arma egurrezko arma da. Kaixo, ni Paula naiz. Buruz hitz egingo dizuet. Erregean jantzi oso ematen zuten. Eta burua. Nobleak ere oso doktorea jasten ziren. Eta apaingarri askorekin. Ezkontzen zirenean txalo handi eramaten zuten. Ez ziren ezkontzen hilea motzen zuten. Kaixo, ni Gabriel naiz. Eta nekazaria iburu izango dizut. Erdi Aroan nekazaria arropa berdina eramaten zuten. Neguan eta udaran.
jokatzen zuten. Ikumen naiz. Soldatuak, galtzak, kamiseta, zeukaten eta ebetzanoa eta oinez zuten. Kaixo, Nikola naiz eta gaur armadurari buruz hitz egingo dizuet. Armadura zaldunak eramaten zuten eta armadura horrek 30 kilo pisatzen zuen eta kasko handi bat eramaten zuten buruan eta lantza luze bat. Eta zaldiei askotan ere armadura jartzen zieten. Kaixo, Horazeri buruz hitz egingo dizuet. Kaixo, nire nonez eta xake jokoari buruz hitz egingo dizuet. Xake jokoan nombrez jokatzen zuten eta gero bere seme-alabei erakusten zuten. Xake jokoan bi jokalari jokatzen dute. Tablero bat behar da. Hamasei pieza behar dira, 8 peon. Bi alfil, bi lorre, bi zaldi, erre bat eta dama bat. Errerea jaten dute, duenean bat irabazten du. Kaixo, ni Paula naiz. Erdiaroko neskak panpinak trapuzkoak egiten zuten eta jolasten zuten beraiek egitako panpinekin. Kaixo, ni Nora naiz, pelotari buruz eta uztaiekin hitz egingo dizuet. Pelotarekin eta uztaiekin jolasten zuten eta mutilak zaldizko egurrekin. Eta denbora gutxi izaten zuten jolasteko zergatik lan egin behar zuten. Kaixo, nire honor naiz eta janariari buruz hitz egingo dizuet. Txilloak ez zuten eskubiderik eta oso gutxi jaten zuten. Noble zoratutakoak jaten zuten. Askotan arabia txarra zegoen eta lan asko enpaz zuten janaria lortzeko. Ni Lautaro naiz eta janariari buruz hitz egingo dut. Janaria nekazariak badatzetatik alturteko jaten zuten, eta hori zen barazkiak eta fruta. Baina guzti jaten zuten, bide guzti zuten. Kaixo, ni Gabe naiz eta janaria ogiazko jaten zuten. Artoa eta Mariarekin ogia egiten zuten. Kaixo, eta errezeak eta nobleak pribilegiatuak ziren diru asko zutelako eta bankuite handiak egiten zuten, gerra irabazten zutenean ospatzen zuten eta zilarrezko eta urrezko kubietoarekin jaten zuten. La llamaron Villa Segura porque era muy segura. Tenía muralla, 5 puertas y un ejército. La hicieron en un alto para vigilar mejor. Tiene varios palacios y en uno de ellos, en Altisara, vivían
Gabon zapasma. Ni ere naiz eta gaur esplikatuko dizuet argizarretxeari buruz. Argizarretxeari joan ginen ikustea eta bostehun urtez elkar egurrezkoa zen eta zute bat zegoenean beste etxeak eraitzen ziren eta ate sekretu bat zeukaten pasatzeko beste etxe batera. Neguan beste hotz egiten zuen suak pizten zuten eta hogei batean sortzi pertsona lurrea egiten zuten. Dioten ez orain mamu bat bizi dela hor. Handiagoa naiz eta hitz egingo dizuet jauregiri buruz. Jauregia 400 urte ditu eta oso zaharra da. Harrizkoa da eta bere armarria lehoi bat da. Hori esan nahi du bere jabea oso dirutxoa zela eta merkatu asko zituen eta horregatik handirutxoa. Etxeak 3 pisu ditu eta bi ate horietan handia animaliak sartzeko zen eta txikia bere familia. Kaixo, ni Natane naiz eta karkabari buruz ikusi genuen eta nola ez zeukaten hori kakatu pizka egiten zuten bote batean eta gero legiotikan botatzen zuten eta esaten zuten agua! Ez erantzeko inberri. Sondena naiz eta segurako batei buruz hitz egingo dizuet. Seguran gozatu zeuden herrira sartzeko gauero kanpaia jotzen zuten. Hori esan nahi zuen atea itxiko zutela. Kanpoan geratu ez gero oso arriskutsua zen. Atzertu gerran eta laseren dagoela. Kaixo, nik Ike naiz eta les voy a explicar segura. Vimos a una iglesia. Entrábamos y era y vimos cómo se sentaban los curas para disimular cómo estaban en pie. Era la única iglesia que solo tenía baño. Vimos cómo fuera de las murallas sacaban el pis y la casa. Vimos una torre que de ahí disparaban los arqueros. Eta babes eman zion, eta zitu bat jara zuen, eta txampon bat eman zion. Nostin, oso ezatontzea, handia zaudea. Eta neguan, onkonten zuten, eta margotu, konpondu, eta joaten ziren oso eta Frantzia, Alemania, eta eskatzen zuten Arian, Handian, eta Aldoan, eta erabantzen zuten Aria txikia, Zori baiaren naiz eta harresiari buruz hitz egingo dizuet. Harresi zinguratuta zegoen Donostia, zazpiate zituen eta gar sekretua. Gaueko bederatzietan kanpaia jotzen zuten dena sartzeko. Donostiako jendeak badakizu ate sekretua zegoela.
Zubi bat zegoen, Santa Catalina izenekoa. Orain Santa Catalina usan lekuan Pasaiara joateko juten dire Pasaiara. Bate bat portuan zegoen. Kaixo, ni Xabi naiz eta gaur itzengo dizuet Donosti nola zen barruti. Donosti barruti oso polita zen eta etxe asko zeukan. 1900 urtean Donosti osoa zuze bat eduki zuen eta plaza bat egin zuten. Orain deitzen dela la plaza de la Constitución eta ate bat egin zuten bat zeukan, bat kalteko gauzak eta itsasotik eta beste bat kalteko gauza beste leku batetatik karro baten. Kaixo, nula den naiz. Zenteniza, amazteko, erekiza, masai, Segon,